jendea guztiak hitz egiten da transformazio digitala, eta gero esatea, bai, nila digitala naiz, Facebookek horri badakat, eta oso ondo, super digital, ez? Orduan, nik transformazio digitala azkeren zer da? Ba, transformazioa eta digitala, bat, bitz. Transformazioa esan edo negozio bat aldatzea, bilakatzea, transformatzea, ez? Bilakaera nahiko nabarmen bat izatea. Eta digitala azkenen da, erramintak digitala daudelako orain, errazten dizutela transformazio hori izatea, ez? Niretzako bi hitz horiek oso garrantzitsua dira. Orduan, nik niretzako transformazio digitala, teknologia digitalak adoptatzeagatik emaitzak lortu eta inflexio puntua saihesten duen enpresa baten evoluzioa. Dauden erraminta. Eta orduan, zer gertatzen ari da guain? Niretzako hau nahiko interesgarria da, dazkagu bezeroak, hemen alderdi digitala eta hemen off, ez? Nor da, zein da digitala eta zein da off. Bezeroak superdigital. Langileak, igual. Pixka gutxigo, porque normalean gaina guain teknologia gehiago dakagu poltsikoan, enpresa baino. Normalen ordenadorea zarragoak eta dana izaten dira. Langileak hor gertu. Eta gero, Eta gero dazkagu, enpresak pixkat atzeratuta, alderdi tradizionaletan lan egiten, eta instituzioak pixkat atzerago orainik, ez? Eta zer gertatzen ari da azkeneko urteetan, ba, kompetentzia sartzen hasten da, eta direktamente teknologia digitalak erabiltzen, bum, eta aurreratzen hasten dira bai enpresez eta bai instituzioa, ez? Askotan hori gertatu da, bueno, Uber eta, bueno, hotel, transporte, edozein sektore handi horietan, hori, baina, bueno, edozein sektoretan gertatu dezake, ez? Orduan, hori buruan izatea, kompetentzia, eta nik inglés esaten da, survival of the fittest, ez? Azkenen flexiblea eta preparatuta dagoen pertsonak, azkenen lortuko du aurrera jarraitzea eta besteak bidean geratuko dira. Orduan, nik galdetzen nahi zuen, eta transformazio digitala orduan zer da, ez? Nola egiten da? Nik ikuste ditut beti 3 arlo daudela. Gaur ikusi dugu zati bat, marketing digitaleko zati bat, netzako izango zen hori bezero digitala, alderdi horretan nola jatzen nahi zen bezero digital horretan. Hori izango zen alderdi gehiena, enpresa gehiena lan egite duten alderdia, bezero digitala eta marketing digitala lan egitea. Garrantzitsua, negozio digitala, azkenen, zein pertsona, organizazio etorri daiteke eta nire negozioa pixka disruptitu edo, ez dakit nola esaten. Eta niretzako garrantzitsuena enpresa digitalean lan egitea. Enpresa barnean digitalizatzea, kolaborazioko erramintak erabiltzea, big data esaten dena, orain dazkazun datu guzti horiek erabili, erabakiak hartzeko, ez? Hori izango niretzako 3 alderdietan lan egitea da. Beti pertsonak egite dute hau, ez da teknologia, azkenen transformazio digitala pertsonana da, ez da teknologiana. Eta hori, bakoitzan daude, gaur ikusi dugu zation digital marketing arloko zatitxo bat izango zela sare sozialak, baina azkenen enpresa bat digitalizatzea esan nahi du alderdi askotan lan egitea edo behintzat reflexio bat izatea, ber nola zauden, preparatuta hori survival of the fittest edo flexiblea dan pertsona horrek, enpresa horrek sobrevivir? Bizirauntzeko, jolin.